hasi ginenean pixkat proiektuan sakontzen konturatu ginen, uste genuna baino asko gehiago dijoala zaborreta. Azken urte honen ondoren, pandemia egoeran bizituta geho, nik uste askok eduki genula gogoetarako espazio batez, lehenago eduki ez genuna. Gogoetako bat garrantzitsuenan ere kasun izan zen, natura zaindu behar dugula, hau desorekatua dagoen bitartean eraginak izango ditu gure etorkizunean. Iruditzen zian, bazela garaia praktikan jartzeko buruan aspalditik nituan ideiak, eta nire sorkuntza prozesu horretan agerian utzi eta adierazi, beste modu batean ere sortu daitekela eta modu sostengarriago batean. Dena izan da zaborrea zizun materiala, bai, azulejuak, oaingoz erabiltzen dena. Emakumezko eredu bat ematea aurrei, kasu honetan muralismoan eta mosaikoa bezalako teknika baten, iruditzen zait aberasgarria edo positiboa izan daitekeela, batez ere agian neskei begira, baina baita mutilei ere. Nik ustez bakarrik aurrentza dut baita ere herriei begira eta azkenen bidegorria bai da espazioa transito handikoa, ez? Etzen bakarrikan material berziklatuan ideia eta pareta horiek berritzea, baizik ere bai artearekiko sentsibilidade bat egotia bai aurrekin, bai bidegorritik igarotzen zen jendearekin, zezkenen normalean aukera daukagu obra final bat ikusteko, baino ez da noikoa lan prozesu bat edo artelan baten atzean dagoen prozesu bat ezagutzeko aukera eukitzia, ez? Kaixo, Xiban.